Bueno, hementxe gaude, bata puntuan, hor hemen eskatzen dana da, guk irakasle bezala erabiltzen ditugun erraminta hoien, pizka bat, esatea zeinetan dauden berdea, edo horia edo gorrian sailkatu, ez? Irakasleak ere izake, baina badintza edo kontu zibilita. Bueno, zer esan honi buruz? Dokumentua irakurrita gero, hor nabarian gelditzen da, hor erabiltzen edo erabili ditzazkegun erreminta batzuk, edo instrumento batzuk, edo AA batzuk, zenbait arrisku izan ditzazketela, ez? Orduan, nire kasuan, nire kasuan nik egin doan mendekot bata karpeta honetan, nik erabiltzen dituan APP-ak edo AA-ak, hemen dago PDF hori, orientaciones de uso de las herramientas digitales, eta gero, hemen nik egin doan, evaluazio bat nire zerak nik erabiltzen dituan, APP edo web edo dana dalako AA horietan, ez? Orduan, hau esan da, salduko dut, pizka bat, zeintzuk diren nik erabiltzen dituan zerarik garrantzitsuenak, ez? Orduan, hemen kontu honetan, nire kontu pertsonalean, uste dut jarri dudala Magic School, Manus bebai, jagintzat, bakarrik daukat hor, normalen ez dut erabiltzen, gero slides bai, ask, bale. Eta gero beste kontu batean, nire irakasle korporatiboaren kontuan, hau da, eta hemen bai, badeko daz Gamma, Microsoft Designer, Slides, Axe, Your PDF, Notebook, gero uste dut ere sartu duela Chat Google AI Studio, Queen, Manus, Minimax, eta Symbolab, bebai, DALI, ChatGPT, Scream, OpenAI, uste dut jarta daukadala, Easy Peasy, DeepSeek, Grok, Ready, orduan, hor egin dut zailkamen bat, ikusteko ez ditu dela, hor inventatu hor ditu dela, hauek tira erabiltzen ditudanak, ez direla hor tontunean jarri dituen batzuk, eta hemen, ikusten da, ez? Gamma app, Designer Microsoft, Slides, Axe Your PDF, Notebook, AI Studio, DD, Marv, ChatGPT, Replicate, OpenAI, Easy Peasy, Heigen, DeepSeek, Minimax, AInvideo, Grok, Leonardo, eta Magic School. Vale, hau dira, igual baten bat utzi dut, baina, hau dira orokorrean, nik erabiltzen ditu, gustatzen zaizkidanak itxoera, gauza egiteko, eta normalean, zerbait egin behar dut, hauek erabiltzen ditut, ez. Vale, hau esan da, pizkat egin dodan txostena, irakurriko dugu, ez? Irakurri. Pizkat azalduko dut. Sarreratza bat, egin da, bilduan evaluazioa aurkezten dut, orientaciones sobre el uso de herramienta, gidan oinarrituta, evaluazioen helburua, dituan tresna digitalak datuen baizaren ikuspegitik aztertzea eta berrezkoa denean horien arabera egokia bermatzeko neurriak proposatzea. Eta eko da hemen, ezuek eman duzuen semaforoa, ez? Berdea, horia eta gorria, ez? Zeuek esan dagoaren eskatzen duzuena erabera, evaluazioen metodologia, egiteko orientazioen dokumentu hiruatan nagusi hartu ditut, ez? Oharrak, tresna digitalak erabiltzeko kontuan hartu beharreko arorrokoak, gomendioak eta ikasle erregistroa. Hauek dira
hartu ditudan atalak, ez? Orduan, sailkapena, ez? Nire kasuan, niretzat, 19 tresnak horiak dira. Osea, ez dut aurkitu ezberderik, ez gorririk. Bai, orduan, bueno, zergatik, ez? Adimen artifizialen erabilagatik, tresna guztiek adimen artifiziala erabiltzen dute edukia sortzeko, prozesatzeko edo aztertzeko. Eta orientazioen dokumentuaren arabera adimen artifizialeko tresnek arreta berezia eskatzen dute, batez ere, datuen pribatasunari dagokionez. Bai? Orduan, nireak sartu eta normalean Google kontuaren bitartez sartu gaitezke. Datuen tratamendua, bai? Tresna hauek erabiltzaileek sortutako datuak prozesatzen dituzte eta horrek datuek pribatasunari buruzko kezkak sortzen ditu, batez ere hezkuntza eremuan erabiltzean. Eta batez ere, zein herrialdetan dagoen sortuta edo dekon bere helbide soziala, zera horrek, app horrek edo instrumento horrek, eta segun non daukan, hor lege batzuk egongo dira, eta gian ez dira hemen bai Euskadien, Espainian edo Europan ditugunak, gizue danak direla bat, Europar erreglamenduarekin eta edo bestela lege organikoarekin, Espainiako lege organikoarekin. Baina, bueno, hortik, irtetzen bagara Europar batasunetik, gian gora bera batzuk eduki ditzazkegu guk uste dugunaren arabera. Teorian bebai, suposatzen da, hemen egon behar direla implementatuak asko Europan, eduki behar dute alako establezimiento permanente bat, eta horrekin, adibidez Google uste dut Irlandan dekola, ez? Orduan, Irlandan baldin badago, printzipioz bete beharko luke Europako erreglamendu ateratuak esaten dauena, eta hortik sortutako, adibidez Espainian, hortik ondorioztutako 2018ko lege organikoa. Baina, hemen, esan bezala, hori gizat dana salkatu ditut. Vale, Gamma, Microsoft, Slides, bai, ChatGPT, bai, dauz batzuk, erabiltzen dituanak. Eta, hausnarketa eta neurriak horia diren tresnentzat, ez? Guk erabiliko ditugun tresnak, edo nik, Gamma, ez? Gamma, hau, bere momentuan erakutsi nuen nola funtzionatzen zuen, ez una makina, oso ona, oso app ona, niretzat, nire gusturako, baina hausnarketan, adimen artifizialen bidez, aurrezmena sortzeko aukera ematen du, tresna honek irakaslearen edukia prozesatzen du, eta horrek datuen pribatasunari buruzko kezkak sortzen ditu. Naiz eta zerbitzuak GDPR betetzen duela adierazi, hau da, GDPR, zer nahi nezein detortzen, baina Ley Orgánica de Protección de Datos y garantía digital de los, ez dakit euskeraz dagoen, ez dakit hain ez dut goratzen zer egin dudan, baina horrek esan nahi dau lege organikoaren doan zera dela. Y garantía de los derechos digitales. Garantía de los derechos digitales, hori da. Vale, orduan, neurriak, ikasleen datu pertsonak dituzten dokumenteak ez igotzea plataformara. Hori izango ditzateke neurri bat, ez? Aurkezpena sortzeko testu generikoak erabiltzea. Aurkezpena sortzeko instrumentua da. Informazio identifikarririk gabe, sortutako audioa beti berrikustea. Informazio sentikorra. Ez dagoela ziurtatzeko, kontu instituzionala erabiltzea, neure kasuan korporatiboa, ez? Ez pertsonala. Eta pribatasun politika aldizka berrikustea, eta bale, hori izango ditzateke, egin doan zera, ez? Hausnarketa alde batetik, eta gero, zein neurri hartuko nituzkeen, ez? Microsoft Designer, adimen artifizialen bidez diseina sortzeko aukera ematen du, eta neurriak, hizkuntza erakundeko kontu instituzionala erabiltzea. Horregatik beti esan dut, nik hemen nire kontu korporatiboak ditute gehienak. Baten bat hortik, hori, hau nire pertsonala da, eta hemen badaikot
jakintzat, pues, hori, erabiltzen dut, orain dela urte asko darabit frogetan honekin, eta hori, goratzen dut hasieran nahiko txarto, oso txarto zijoala, baina, bueno, zen entrenamendurik ez zeukarako. Hau irekia da, eta, bueno, hortzen nago probetan. Kasuan, jakintzat ez dut sartu. Ez dut sartu adibidez analisi honetan, baina hau nire kontu pribatua da. Esan bezala hau nire korporatiboa da, ikastetxearen kontua da, eta hemen bai deko daz, hemen ero ditzen ditudan gehienak. Vale? Orduan, berriro ez nahazteko, hemen, Slide GPT, ez? Adimen artifizialen bidez, aurkezpena sortzeko aukera ematen du. Bai? Gammaren oso antzekoa. Bai? Eta ikasleen datu pertsonal ditu dokumentuak ez igotzea plataforma berriz, aurkezpena sortzeko testu generikoak erabiltzea. Bai? Hor, neurriak berdinak, biak horiak dira, eta gainera gauza erbera egiten dute, ez? Aurkezpenak sortu. Ask your PDF. Hau dokumentuekin elkarren gatiko aukera ematen du, adimen artifizialen bidez. Dokumentuak plataforma egotzen direnez, datuen pribatasunei buruzko kezkak sortzen dira. Batez ere, dokumentu horiek ikasleen informazio edo datu pertsonalak badituzte, kontuz honekin. Bai, zer igotzen dan. Eta ez igo dokumentu horiek. Vale, dokumentu seginteko repasoetan autorretik datu pertsonalak ezabatzea, kontu instituzionala erabiltzea, ez pertsonala. Adibidez, zer izan daiteke hau, adibidez, sartzen badugu, imaginatu, faktura digital bat, ez? Ez dakit. Etxeko elektrizitateari, imaginatu, sartzen dugu faktura bat, gauz modulu batean, eta azterketa, faktura horren azterketa bat egitea eskatzen diogu Ask Your PDF honi, ez? Eta orduan, klaro, hor datu pertsonal pilo baten onleik ez, pertsonal ja bereziak, izena bizenak, DNI-a, elbidea, telefonoa, faktura horretan, banku korrontea bebai, normalean hori ezabatzen da, baina holako gauzarik litzeteke komenigarria izango holako plataforma batetara igotzea, ze hor datu pribatu asko daude. Orduan, kontuz hor faktura bat igotzarekin egin dezakeuna, faktura hori igo, baina horretik faktura hori digitalki modifikatu beharko genukeen, eta datu sensible edo berezi horiek, hortik kendu. Gero, notebook. Hau izugarria da, oso na. Tresnak, barrak eta dokumentua prozesatzeko aukera ematen du. Produktua izanik, datu entramendu buruzko kezkak sortzen dira. Google, esan bezala, esan dizuet, uste dekola berez Kalifornian dago, gero munduan zehar edatuta dago, eta uste dut Europan dekola Irlandan, eta Irlandan suposatzen da, Irlandan baldin badago, Europa batasunako erreglamentua bete behar dagoela, eta Irlandako legedia Europar batasuneko erreglamendu hori gitxera berdintzua izan beharko litzateke. Orduan, aurrera noa, al estudio Google, al estudio plataformak, Symbolab, matematika kalkulagailua aurreratua da. Adimen artifizialen elementuak dituena. Registroa eskatzen duenez, datuen proiektazio buruzko kezkak sortzen dira. Kontu instituzionala erabiltzea, ez pertsonala, ikasleen datu pertsonala sartzea. Doako bertsioa erabiltzea, alde neurrian erregistroa saiesteko. D&D, avatar pertsonalizatuak sortzeko aukera ematen du. Arpegien eta antzen datuak erabiltzen dituenez, datuen proiektazioa buruzkoak. Ikasleak irudioak hautzak ez erabiltzea. Ikasleenak. Irudiak eta hotzak ez erabili. Ikaslean beraren irudia edo hotza erabiltzea soilik bere bererezko baimenarekin. Gero dago Marv, adimen artifizialen bidez, hotz sintetikoak, ChatGPT, hau interesgarria da, adimen artifizialen elkarrizketa tresna edukia sortzeko, datuen proiektazio buruzko, neurriak ikasleen datu pertsonalak, ez sartzea elkarrizketan. Replicate Whisper, antzekoa. Audio transkripzioak egiteko aukera, datuak erabiltzen dituen,